Gizarte justua lortzeko helburuarekin, bueltan ezer jaso gabe ematea da voluntarioa izatea. La sociedad, gizarteak, ekonomiak eta politikak pertsonak izan beharko lituzkete erreferentetzat, eta horrela ez bada, beste guztiak ez dauka zentzurik. Voluntariotzak horri ematen dio balioa. Que debe poner eso en valor. Gizartea erabat aldatzen ari da eta egungo egoerak jende asko uzten ari da gizartetikat. Voluntarioek egoera horretan nola jokatu aztertzen ari dira kongresuan. Parte hartzearen eta 21. mende honetan Bolondresek duten paperaren inguruan arituko dira besteak beste hiru egunez kongresu honetan bildu diren 700 Bolondresak. Nahi izan dugu jendearen parte hartzea bultzatu. Orduan gaur lantalde batzuk egongo dira, taldeka banatuko dira eta bertan gai ezberdinak daude eta gai horietan beraien iritziak emateko aukera izango dute. Letizia Asturiasko printzesak eman dio hasiera kongresuari eta berak eman ditu baita aurtengo gizarte voluntariotza sariak ere.